Ariketa honetan Newtonen lehenengo legearen aplikazio zuzenak landuko ditugu. Hiru kasu desberdin dira eta bakoitzean aplikazio berbera erabiliz, lege berbera erabiliz, ondorio desberdinak lortuko ditugu. Beraz, beti bezala, ondo irakurri behar da, eta gainazal horizontal baten gainean dagoen 40 kiloko gorputz bati tiraka egiten diogu horizontalarekin 30 graduko angeloa eratzen duen soka batekin. Beraz, daukagu soka gorputz bat, soka batekin tiratu egiten dugu, eta 30 graduko angeloarekin. Beraz, soka horretan zehar, tentsioa daukagu. Tentsioa. Zerk esaten digu gero ariketak? Esaten du, normalaren balioa eta marruskadura indarra kalkulatu behar ditugula, kontuan hartuta sokaren tentsioa 100 newtonekoa dela. Eta gorputza pausagunean dagoela. Hau da, oso importantea. Pausagunean baldin badago, abiadura 0, hau zuzenean Newtonen lehenengo legearen aplikazioa da. Hau da, indar guztien batuketa 0 izango dela. Beraz, pausagunean dago, tentsioa 100 newtonekoa izango da. Horizontalarekin eratzen duen angeloa 30 gradu, eta eskatzen du normala, atalean normala, eta marruskadura indarra. Beraz, kasu honetan, aplikatzekoa Newtonen lehenengo legea izango dugu. Newtonen lehenengo legea. Ikusi beharra dago, beste hor eragiten duten beste indarrek, jakina pisua daukagu. Eta normala. Kontua da, normala, hemen daukagula, pisua, baina kasu honetan normala eta pisua ez direla berdinak. Zergatik, tentsioa horizontala ez delako. Tentsioak eragina dauka bai horizontalean, baita vertikalean. Eta horregatik bere osagaiak lortu behar ditugu. Deskonposatzen dugu tentsioa bere osagaietan, eta orduan zer daukagu? Tentsioaren osagai bat vertikalean dugula, eta beste osagai bat horizontalean. Vertikalean eta horizontalean bata izata bestea baina hemen dago. I ardatzean eta isa ardatzean. Eta jakina, marruskadura indarra, lurra eta gorputzaren artekoa. Hau litzateke marruskadura indarra. Beraz, marruskadura indarra jakitea oso errez izango zaigu. Zergatik? Pausagunean dagoenez, eta Newtonen lehenengo legea beteko dela dakigunez, horizontalean dauden indar guztiak kontuan hartzen baditugu, haien batuketa 0 izango da. Bi indar bakarri daudenez horizontalean, bi indar hauek berdinak izango dira. Hau da, tentsioa isa ardatzean
tentsioa izardatzean eta marruskadura indarra berdinak izango dira. Tentsioa izardatzean, hau, deskonposatzen badugu, izardatzean izango da tentsioa bider kosinua, angeloa hau bada, eta bestea sinua. Beraz, badaukagu hemen esaten diguten, eskatzen diguten marruskadura indarra hau, badaukagu hemen ja kalkulatuta hau ezaguna delako. Tentsioa 100, angeloa 30, horrekin teizoa dakigu eta marruskadura indarra. Ezin dugu esan marruskadura indarra indarrarekin normala jakin dezakegula zergatik. Marruskadura indarra badakigu higiduraz dagoenean beste indarren kontra joaten dela eta bakarrik bere balio maksimoa dagoela lotuta normalarekin. Bueno, I ardatzean zer daukagu? I ardatzean ditugu bi indar gora eta indar bat berantz. Beraz, indar guztia kontuan izaten baditugu, indar guztia kontuan izanik, gorantz normala eta tentsioa I ardatzean. Berantz pisua eta guztia berdin zero. Beraz, normala izango da pisua ken tentsioa I ardatzean. Bai pisua eta bai tentsioa ezagunak dira. Ze pisua jakiteko masa daukagu hemen, masa daukagu, eta beraz, pisua, adibidez hemen idazten badugu, pisua denez masa bider gravitatea, hau da, 40 bider 9,8, pisua 342 Newton izango da. Beraz, dena ezaguna, eta dena lortu daiteke. B atalean zerbait aldatzen da. B atalean esaten digute kalkulatzeko marruskadura koefiziente estatikoa. Eta horretarako kontuan izan behar dugu tentsioa izango dela 148 Newton justu gorputza egitzen hasten denean. Beraz, egoera hau berdina da, hemen ditugun vektore guztiak edo diagrama hau berdina izango da, baina momentu honetan ja tentsioa ez da 100 izango hemen bezala, baizik eta 148 eta igitzen hasten bada, zer suposatzen du horrek? Marruskaduraren balioa maksimo izango dela. Ikus dezagun. Berriro, irudia egiten badugu, baina hau ja, pizkat azkarrago egiten badugu, honela, izango genuke tentsioa, pisua, normala, tentsioa eta marruskadura. Deskonposatzen badugu tentsioa, hau eta hau. Tentsioa isa ardatzean, tentsioa I ardatzean. Esaten dugunez, zer aldatu egin da orain tentsioaren balioa 148 Newton dela. I ardatzean ez da zer aldatzen, aldatzen dira balioak, baina normala orain ja aldatu egin da. Normala berriro izango da, normala berdin pisua ken tentsioa I ardatzean, aurrekoan geneukan moduan, hau bezala, baina orain balio hau desberdina da, zergatik tentsio hau desberdina delako. Baina kalkulatzeko modua berdina. Eta zertarako behar dugu normala?
Honetan ez du eskatzen duena da marruskadura koefiziente estatikoa. Marruskadura koefiziente estatikoa, hau da, eskatzen digutena, marruskadura koefiziente estatikoa, guk dakigulako isa ardatzean, marruskadura eta tentsioa isa ardatzean berdinak izango direla, baina orain marruskadura hau dela marruskadura maksimoa. Hau da, marruskadura koefiziente estatikoa bider normala. Eta hau izan behar da tentsioa isa ardatzean. Eta honela, hemendik normala lortuko dugu. Eta normala jakinda hemen ordezkatzen badugu. Eta hauze T-isa hemendik lortzen badugu, T-isa eta T-i jakina, orduan ja marruskadura koefiziente estatikoa ez ezagun bakarra izango da, eta lortuko dugu bere balioa. Eta falta zaigun atala, hirugarren atala, edo C atalean, esaten digutena orain ja igidura dagoela. Esaten du ariketak. Zenbatekoak izan behar dute tentsioak eta marruskadura indarrak gorputza abiadura konstante segidadin. Kontuan hartuta marruskadura koefiziente dinamikoa 0,3 dela. Beraz, orain ja igidura daukagu. Igidura dago. Baina abiadura uniformea. Abiadura uniformeaz. Beraz, berriro, Newtonen lehenengo legea aplikatzen egingo dugu ariketa hau. Oraingoan, beste irudi azkar bat eginda, bai, tentsioa, pisua, hobeto egingo dugu, tentsioa, eta vektore guztiak gorriz, hau tentsioa, pisua, normala, eta marruskadura. Zer aldatzen da une honetan? Aldatzen dena da marruskaduraren balioa konstantea dela. Marruskaduraren balioa konstantea da, eta bere balioa izango dela koefiziente dinamikoa edo zinetikoa bider normala. Baina orain, normala berriro aldatu egin da. Ze eskatzen dizkiguten indarrak, kasu honetan dira tentsioak, eta tentsioa aldatu egin da. Tentsioa aldatu bada, baita aldatu dira bere osagaiak, eta osagaiak aldatu badira, normala aldatu egin da. Gogoratu, normala, aurreko kasuetan bezala, izango dela normala berdin pisua ken TI. Eta TI angeloarekin, normala izango da pisua ken tentsioa bider sinua. Bai, sinu 30. Pisua ezaguna da, ez ezaguna, bi ez ezagun ditugu hemen. Hau, normala eta tentsioa. Hau, I ardatzean. Is ardatzean aldiz, zer daukagu? Orain igidura dagoela badakigu, baina igidura uniformea, beraz berriro, marruskadura indarra, eta tentsioa, is ardatzean, berdinak izango dira. Beraz, marruskadura indarra dela mu dinamika hau da 0,3 bider normala, izango da T bider kosinu, beraz 0,3 bider normala, berdin T bider kosinu 30. Eta zer daukagu ba?
ekuazio bat hemen, beste ekuazio bat hemen, eta bietan ez ezagun berdinak. Normala, tentsioa, normala, tentsioa. Normala lortzen dugunean, orduan eskatzen diguten marruzkadura indarra, hemendik normala eta tentsioa lortuko dugu, eta normalarekin marruzkadura lortu. Eta bi hauek dira eskatzen dizkigutenak. Beraz, ariketa honetan, zera daukagu? Newtonen lehenengo legea aplikatuz, hiru kasu desberdin. Gorputz berbera izan da denbora osoan, baina hiru normal desberdin eta hiru tentsio desberdin. Lehenengo kasuan ikusten genuenez, ez da mugitzen eta tentsioa eta marruzkadura indarra berdinak dira, ez da mugitzen eta normalaren balioa kalkulatzen da. Bigarren kasuan, justu marruzkadura indarraren balio maksimoarekin gaude, justu mugitzen hasten denean, eta beste normal balio bat, eta beste tentsio bat da. Eta azkenean, higidura uniformearekin, hiruretan Newtonen lehenengo legea aplikatu behar da, eta kasu honetan tentsioa desberdina, normala desberdina, marruzkadura dinamikoa denez balio bakarra dauka, baina kalkulatu beharra dago.